ezken duen gerraik ikusi. Zaldiberriko gentien, Zaldiberriko etzan gerraik egon. Baina Santamainen bai, ezta? Santamizarren bai. Santamizarren, hori, kastet horri leben, da deskoitu da behibel izango zan, zelan hilzan da jakitie da, nire guztot aukere ideuki etu dalaginak topeta, baina deixa, baina hor izan nintzen. Baina kastel komandantea eta beste berrogetaka gudari behor nintzen. Horra estirreko, elargo de Gernikan. Zera nintzen, gazte, Jos Estirrek elargo de Gernikan. Bai. Jos Estirra zebilen kasetariz disfrazateko militar frantzes bat. Jauregin. Edo iparrateko. Honek esaten dago, bera ukaste hor belaino eguen, da metralladora, da kastel zela punsan. Metralladora nido bat enkontra da antxekan ditu, Gero, pasatezan biturre diek. Da, ikusi doagan bat nunil egun, almazan giz esan ez, da oran geratzen ziren. Bai. Zenak kunetak almazan, galdu ziren. Bai.